Felipe Arrese Beitia Otxandion jaio zen mila sortzieun eta berroita bat garren urtean. Amairu urte zituela, gazteizera joan zen eta bertan marrazki gintza ikasi zuen. Etxeratzean, eskultur gintzari ekin zion. Horixe izango zuen handik aurrera irabazpidea. Bai zura, bai arria landu zituen. herrian eta inguruetan santugile ez izenez ezagutzen zuten arresebeitia. Arresebeitiak bere bizitzan gora bera asko ezagutu zituen. Ala nola, gerrak arlistak, foruak galtzeak eta abar. Hori dela eta, herriaren sentimenduak gogoan hartuz osatzen ditu olerkiak. Gernika, foruak eta euskara dira besteak beste ark ukitu zituen gai nagusiak. Euskaldun jaio nintzen, eta Euskaldun nazi. Euskara zidalako amakera kutsi. Euskara lastan maite, zabiltzan igaz beti. Euskara hilezkero, ez dut gura bizi. Aita ona argitaratu zituen, arrese beitiaren olerkirik gehienak, mila bederatzeun eta berrogeta amasei garren urtean, olerkiak deritzon liburuan bederatzi sailetan banatuta. Kanta herrikoiak, lirika kantak, amalaukoak, gora kantak, eliz kantak, alegiak, ipuinak, irakurgaiak eta erdaratik euskaratuak. Andre zahar bate jardundu burua belzten eta koloreko hautsez aurpegia edertzen. Joan da zedulatan uriko etxera eta idazkariak ikustean bera, itaundu zion laster. Zema urte dauka? Hogeita mar gaurbete erantzuten dio, eta bere kautan dio eginda irribarre. Hogeita mar eginak, nork esango luke? Jauna, zer pentsatzen du bada gutxiago? Ez Andrea, birritan direla izango. Neuk ditut, hogeita mar eta hilea zuria bere horrek zituenean nintzen itxikia. Alferrik bat nekatu gazte irudi zen. Urte joan baina ez dute barkatzen. Arrese beitiaren literatur nortasuna onela zehazten du Michelenak. Biotzez idazten du. Hizkuntza aberatsa erabiltzen du. Baina egiazko lirikoa osatzen duen zera ordea Euskaraz geroztik agertu den zer berezi hori, falta zaio. Egia esan, poesiarako baino erretorikarako isuri gehiago zuen. Zein olerkari euskaratu zituen ikusi baino ezta egin behar. Herrera, Balbuena, Karo, Quintana, Zorrilla. Noiz gertatu da beste hainbeste. Gaztelar olerkaria mundu guztian agertzea, Euskaldun onloraz jantzia. Ez dakit hau den gizonen lana, ez dakit den miraria, ez dakit ezer, baina badakit kalderon dela handia. Mitxelenaren kritikak onela jarraitzen du. Esandakoak alere ez du beheratzen ez gutxiesten gure autorea. Erretorika goitarra du, jatorra, bihotz beroak indartua. Eta Euskara eder, sendo eta ugarian mintzatzen da beti. Esana zerrege, ala, humiltasunak zuela, bioletatxoarek gana, grinatu eta zoratu. Urrengo egunean, edo biaramunean, katolikoen legean, zela egingo ezkondu, lore arroak ziren, orduan txe humildu.